Gaur Debagoien 2030 ekimenan inguruen elkartu gare aurretik injaku prozesuan inguruen apur bat aztertu eta aurrera begira ze pausoein, energian eremuan inguruen enfokau bigare, hemendik aurrera apurtxo baten, behintzet talde hau, eta posik, jende asko elkartu gare, eta talde desberdin asko, eta elkarlanien aurrera itxeko gogotsu gauz. Gaur moduko saioak lagunketan dabe elkarlan hori sustatzen, azken batean etxe oso desberdinetatik gatozelako eta bakotxoak bere ikuspuntuak ilekelako ekiz baitan. Eta beste alde batetik laguntzen dago baitza ezagutzen sakontzen. Azkenean martxan jarriko prozesu honetan